Guretzat digitalizazioa transformaziorako, hezkuntzaren transformaziorako bide bat izan zen, edo bide bat izan da, eta azken finean nahi izan gendun digitalizazioak nolabait hezkuntza proiektu horren edo hezkuntza ibilbide horren elementu ezberdin danak ikutzi eta baldintzatu modu baten, baina eraginkor edo era positibo baten aldaketa hori gertatzen edo. Aldaketak zentzu guztietan. Lehenik eta behin aldaketak formazio planetan. Bai irakasleentzat, bai gurasoentzat, formazio planen goitik berako aldaketa sakon bat. Bestetik ikasleekin erabiltzen ditugun baliabide didaktikoak. Hor ikusten gendun merkatuan egozan baliabideak ez direla gure gustokoak edo, eta hor sekulako erronkari aurre eginez, gure baliabide propioak sortzen hasi ginen, digitalizazio honen eskusarekin edo. Horrez gain, logikoki, infrastruktura, baliabide teknikoak, ikasleak euren dispositiboak eukitzea, irakasle talde osoak eurenak eukitzea, eta gero wifiak eta bestelako guzti hori. Orduan, aldaketak zentzu guztietan, gelaren esparruaren antolaketatik hasita, eta edozein bukaerako elementu teknikoetan arte. Zailtasunik handixenan ikuste dut dana nolabait poliki-poliki momentu berean eraman behar izatea. Azken finean aldaketa batek suposatzen dutzu beste gauza bat deskonpensatzea, orduan hor aldaketa ere sortu behar duzu, eta horrek ekartzen dutzu hirugarren gauza baten ere aldaketa hori eragin behar aukitza, orduan azken finean ez da lehenengo bat, eta gero beste bat, eta ondoren beste bat aldatzen duzun prozesu bat da, nolabait dana batera aldatu beharreko prozesu edo aldaketa sakon bat, orduan. Hor, planifikazio egoki bat, baliabide ekonomikoen zeri dedikatzen dutasun urte baten edo beste baten, edo guzti horren aurretiko planifikazioa. Eta gero ez jakitea, edo zein ibilbide egiten duzunen moduen, zeintzuk diren topatuko dituzun zailtasunak. Orduan, zoaz bidea egiten, zoaz zailtasunak aurkitzen, da zoaz momentuko konponbideak planteatzen. Hori da, ezin ikustea geroko zailtasuna zein izango da. Hartu genduen lehenengo erabakia izan zen, lehen esaten moduen, gure baliabide propioak sortzea. Orduan, oraintxe baldin bazoaz LH-tik hasita eta DBH arte, eta batxierreko ikasgai batzutan bai, gelan aurkitzuko dituzun baliabideak, baliabide didaktikoak, irakasleok eta ikasleek erabiltzen dituztenak apur bat euren egunerokoan lan itxeko eta proiektuaren nondik norakoa eta zehazteko, badira gure irakasleek sorturikoak, euren ezagutzekin modu baten, ikastolako metodologiak eta ikastolako kompetentzien enfokea garatzeko, eta azken finean da norberak egindako proiektu bat, norberak egindako produktu bat, ikasleekin gero lantzeko, askoz be esanguratsu hau edana guztiontzat. Niretzat, fruiturik eta garrantzitsuena izan da, edo da, irakasleak sentitzen duela gelara eramaten duen proiektua berea dela. Berak sorturiko gauza dela, berak sorturiko materiala dela, berak diseinatutako proiektu bat da, berak ebaluazio planak zelan txertatu dituen zergaitik, zein neurritan, zerekin konforme dan, zerekin ez, hau da norberak garatutako gauza bat ikaslearentzat, orduan. Jabetza sentsazio hori uste dut dela goraipatzeko aspektutariko bat. Claro, ez da bakarrik berrikuntza teknologikoa, da azken finean berrikuntza teknologikoa hezkuntza aldaketa gauzatzeko, orduan. Guretzat teknologia da bide bat edo da tresna bat gelako lortu nahi ditugun kompetentzien lanketa hori gauzatzeko. Orduan, guretzat adibidez, tresna oso potente bat da ikaslearen portfolio digitala. Hor, portfolioaren metodologia gauzatzen gendun, garatzen gendun gelan, baina batean teknologiaren agertzearekin, portfolioak hartu du dimensio bat,
bai ikusgarritasun aldetik, bai jarraipen aldetik, bai irakasleen arteko komunikazio aldetik, lehenago ez genduna bermatzen, orduan. Guretzat hori, ikaslearen portfolio digitala da teknologiak aldatzea eta hobetzea lortu duen metodologia batetik eta tresna batera arte. Hezkuntza sistema zurruna da, legea hezkuntza sistema arautzen duen legea ere nahiko zurruna da, baina legea ondo irakurtzen bada eta hezkuntza sistema ondo ulertzen bada, uste gendun interpretaziorako margena baegoala, eta nolabait ikastetxe bakoitzak bere hezkuntza proiektu propio eta ezberdina garatzeko margena badagoela. Orduan, guko sinesmen horretan gure bidea egiten hasi gendun, orduan, zurruna bada, baina badago interpretaziorako margena eta norberak bere bidea itxako aukerie. Komunikazio plan egoki bat ezinbestekoa da. Hau da, oso ondo jakin biozu zeintzuk diren zure ikastetxean indarguneak eta ahuleziak edo, eta komunikazio plan on batek kontuan izan behar ditu errealitate hori. Hortik abiatuta, gero formazio plana izan behar da nahiko personalizatua. Azken finean zuk esan duzuna, maila ezberdinak egon leikez ikastetxe baten, bai sinesmenetan, bai preferentziatan, bai kulturan, bai zentzu guztetan. Orduan, formazioa bakoitzarentzat, ezberdin du egin behar da, segun eta errealitatea zein den, eta gero azkenean erritmoak ere bai apur bat errespetatu egin behar dira. Mundu guztia ez doa abiadura berdinean, mundu guztiarentzat aldaketa ez da berdin jasoten edo ez da berdin sentitzen, orduan gauza guzti horrek errespetatu egin behar dira, nahi baduzu nolabait epe ertain edo luzera arrakasta gutxi. Orduan da, zure erakundea oso ondo ezagutzea eta komunikazio, formazio eta erritmo plan bat ahalik eta hobeto diseinatzea. Formazio planarekin. Hor, familientzako formazio plan potente bat dauku. Familientzat, nik uste dut daukagune tresnarik eta eraginkorrena hori formazio plan potente bat dela. Hor, ikusten dugu familia bakoitza edo adin bakoitzean seme-alabak dituzten familiak zenolako kezkak, zenolako beldurrak, zenolako zalantzak eukileikien horrelako kontestu baten euren seme-alabak ikastea dabiltzanean. Orduan eurentzako hori, komunikazio eta formazio plan potenteak. Eta gero, eurak ikustea, bai tutorearekin, edo bai edozein irakaslerekin, edo bai ikastola komunitatea osatzen dugun edozeinekin berba egiterakoan, hau manejatzen dugula. Ez dela sekulako beldurra guk ere inseguridade hori transmititzen dugunik ez, lasaitasunez, baina gauzak esplikatzen jak eta ulertzen dabela. Huesi da partner potente bat. Azken finean beti nolabait hor daukagun baliabide bat bezala ikusten dugulako. Bai edozein zalantza argitzeko momentuan, bai bizino aldetik, norantza jo, zer egin, azken finean huesin dagozan adituei esker, teknologia hau edo beste hau, zergaitik beste hori, azken finean analizi kontuan eta esperientzia kontuan, guretzat ikastolatik kanpo dauzen begi eta burmuin potenteak direla esango nauk. Orduan dira, gure bidai aliatu nahiko garrantzitsu bat.